Kaixo, bideo honetan matrize karratuen definizioa eta matrize karratuen kasu berezi batzuk aztertuko ditu. Matrize karratua lerro eta zutabe kopuru berdinak ditugunean daukagula esaten dugu. Hau da, adibide honetan, bi, 0, 3, 5, 0, 5, 0, 6, lau, minus 0, 7, bi eta bat zenbakiek osatzen duten matrizeak, hiru lerro, eta hiru zutabe edukiko ditu. Ondorioz, hiru bider hiruko matrize karratu baten aurrean egongo gara. Matrize karratu batek bi diagonal edukiko ditu. Diagonal nagusia eta B diagonal. Diagonal nagusia A bat bat, A bi bi, A iru iru, elementuek osatzen duten diagonala izango da. Hau da, kasu honetan, A bat bat bi zenbakia da, A bi bi erro zazpi, eta A iru iru bat zenbaki. Beraz, bi erro zazpi eta bat izango da diagonal nagusia. Horretaz gain, bigarren diagonala existitzen da. Bigarren diagonala, hiru bider hiruko matrize batean, A hiru bat A, B, B. Eta A bat iru elementuek osatzen duten diagonala izango da. Hau da, beste diagonala. 3,5, erro zazpi eta minus 0,7 elementuek osatzen dutena. Eta diagonal horrei, esan dugun bezala, bigarrengo diagonala deitzen zaio. Orain, matrize karratuen kasu berezi batzuk ikusiko ditugu. Lehenik eta behin, matrizea goi triangeluarra. Matrize bat goi triangeluarra dela esango dugu, diagonal nagusitik beherako elementuak 0 direnean. Adibidez, bat, bi, bat, 0, 0, erro bi, 0, 0, minus bat, goi triangeluarra izango da. Diagonal nagusitik bera dauden elementu guztiak 0 direla. Matrize B triangeluarra. Goi triangeluarraren aurkako kasuan gaude. Orain, diagonalaren gainean egon behar dute 0 guztiak. Beraz, adibidez, bat 0, 0, bat 0, 0, 0, bi, erro lau, matrize B triangeluarra da. Diagonal nagusin gainkaldean dauden elementu guztiak 0 direlako. Hurrengo kasua matrize diagonala da. Matrize diagonalean diagonaletik kanpo dauden elementu guztiak 0 izan behar dut. Adibide bat, bat, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, minus pi izango litzateke. Kasu honetan diagonal nagusia bat 0 minus pi elementuek osatzen dute, eta beste elementu guztiak 0ak izango dira. Kasu honetan, kasu berezi bat azter dezakegu. Diagonal berezia izena duna, edo identitatea deituko duguna. I letrarekin denotatuko dugu, eta diagonal nagusian batak edukiko dituen matrizea izango da. Beste zenbaki guztiak, 0ak direlarik. Ondorioz, hiru bider hiruko identitate matrizea honako hau edukiko dugu. Bat 0, 0, 0 bat 0, 0, 0 bat. Orain, beste hiru matrize karratu aztertuko ditu. Matrize simetrikoa. Matrize simetrikoa edukiko dugu matrize bat eta bere iraulia berdinak direnean.
Hau da, A matrizea berdin haren iraulia denean. Adibide bat ikusteko, A hurrengo matrizea hartuko dugu. Bat, 0, pi, 0, 0, minus bi, pi, minus bi, erro bi. Iraulia egiteko esate genuen azan, zutabeak lerrotan biderkatu behar ditugul, bihurtu behar ditugula. Ondorioz, matrize bat simetrikoa den ikusteko, ondokoa begiratu behar dugu. Diagonal nagusia alde batera utzita, ea beste elementuak berdina diren. Hau da, 0a, 0arekin bat dator. Pi, pirekin, betire lerro hauetan joan da, bat dator. Eta beste alde, minus bi eta minus bi, bat datuz. Beraz, A matrizea simetrikoa izango da. Matrize antisimetrikoa. Matrize antisimetrikoa beteko da, matrize bera, bere irauliaren aurkakoa denean. Adibidez, A matrizea ondokoa hartzen badugu, 0, erro bi, minus pi, minus erro bi, 0, bi, pi, minus bi, 0. Antisimetrikoa begiratzeko egin behar den konprobaketa bakarra hau da. Diagonala lehen bezala alde batera utzi, eta aurreko prozedura erabiliz, lerro hauetan ikusten ditugun elementuak ea aurkakoak diren begiratu behar da. Hau da, erro biren aurkakoa minus erro bi da. Minus piren aurkakoa pi da. Eta biren aurkakoa minus bi da. Beraz, A matrizea antisimetrikoa da. Amaitzeko, matrize nulua falta zaigu. Matrize karratu nuloa dela esango dugu, elementu guztiak 0 dituenean. Adibidez, hiru bider hiruko matrize nulua, honako hau izango zen.